geldirik egoteak atzera joatea esan nahi baitu. Nik uste hori garbi izan behar dugu da, eta gastronomian erreferente badin bagera eta izaten jarraitu nahi badin badugu, aurrera egin beharra daukagu. Berrikuntza, ikerketa ere mundu horretara eramanaz. Hori da, azken finean DABek proposatzen diguna, eta horrek, eta horri esker, nik uste gure erreferentzialtasun hori indartu eta sendotu egingo dugu da etorkizunera begira.